Gaur hasi da 9 eguneko Zinema Festa Donostian eta 11 film ikusteko aukera izango dugu. 21 saiotan banatuko dituzte 210 filmak, era ezberdin askotakoak izango dira bertan, kolonialismokoak, nazionalismokoak, erresistentzia frantziarra, Latinoamerikako diktadura, iragan hurbileko emakumeen bizitza, euskara jasandako arazoei buruzkoak eta abar luzea. Epaimahai ofizialeko epaimahai burua izango da Claire Denis zinemagilea eta berekin izango ditu Fan Birgin aktore txinatarra, Cristina Gallego ekoizle, realizadore eta idazle kolonbiarra, Brigitte Lancombe argazkilari frantziarra, Robert Lantos ekoizle hungariarra, Vicky Luengo aktore espainiarra eta Christian Petzold zuzendari alemaniarra. Jakina da mundu osoan ezaguna dela Donostiako zinemaldia eta glamour askorekin beteko dute denek egun guzti hauetan Donostia hiria. Euskal izen asko ere izango dira lehian eta Euskal Zinema gogo hor dator aurten. Euskal Herria mundu zabalera proiektatzen duen zinemaldia dugu hau. Guzti horrez gain, urratz handia eman du aurten zinemaldiak eta sail ofizialeko film euskarazko azpidatziekin proiektatuko dira. Bestelako plana Nafarroan aste bukaera osoan 17 artista eta musika talde berriek 22 herritan eskainiko dituzten kontzertuekin abiatuko da Bira Nafarroan barna programaren bigarren fasea irailaren 21-etik azaroaren 24-ra. Ya es tarde para empezar el baile. Si ahora en tu habitación me has convertido en el rehén de tus silencios, cansada de palabras, de amores viejos que no vieron nada, que ya no quedan más cojones que dejarnos escapar. Gaiz aldatuta gaur goizean Bilbon eta Gasteizen hainbat gazte kaleratu dira Aitor Zelaia eta Galder Barbadoren defentzan. Espetxe aginduaren aurkako ekintza erreibindikatiboa egin dute Espainiar gobernuak Bilbon duen ordezkaritzaren aurrean eta Gasteizko ertzaintzaren komisaldegian. Protesta goizeko 7:30 hasi dute eta 4 ordu baino gehiago izan dira bertan. Ertzaintzak gazteak banan-banan identifikatu ditu Bilbon eta gutxienez 5 atxilotu daude Gasteizen. Gaur arratsalderako mobilizazioa deitu dute 7:00 Bilboko Moyua plazan eta irailaren 30erako mobilizazio nagusia deitu dute Gasteizen arratsaldeko 6:30 Artium plazatik abiatuta. Bestalde, Inigo Urkullu kirurgian dagoen itxaron zerrenda arintzeko konpromiso hartu zuen joan den astean, ostegun honetan jakitera eman da ebakuntzatako asko ospitale pribatuetara birberatu dituela, Rebeka Ubera Bilduko legebiltzarkideak ohartarazi du, estalki bat besterik ez dela hori. Itxaro zerrenda, murrizteko zerrenda, privatizazioa izango da, pribatua indartzea izango da, eta osakidetza ahultzea izango da, eta hori ez da soluzioa, hori partxeo bada. Pribatura, derivazioak eta autokontzertazioa partxoak dira, eta neurri estrukturalak ez badira hartzen, berdinan jarraituko dugu. Eta hemen balio duena da, konponbideak balio duena da, osasun sistema publikoa indartzea EH Bildutik eskatzen dugun bezala, eta osakidetzako profesionalak eskatzen ari diren bezala. Eta atzeratu egin datu Tubacexeko epaiketa, 2 ertzain ez direlako bertaratu administrazio hutsegite bategatik. Astelehen honetan aurreikusia zegoen Aiaraldeko 3 gazteren epaiketa eta asteazkenean azaroaren 27an izango da. Hala ere langileak eta bizilagunak Gasteizko epaitegietan izan ziren babesa emateko.
etortzen direla guri babesa emateko, eta gobernuak edo egiten duena da beraiei atxikitu egindako gertaeren organizazioa, eta da laguntza hori edo babes hori anulatzeko edo horretan saiatzeko. Kaixo eguerdion guztioi, jakina da mundu osoan ezaguna dela Donostiako zinemaldia eta glamur askorekin betetzen dutela denek egun guzti hauetan Donostia hiria. Euskal izen asko ere izango dira leian eta euskal zinema gogotsu dator. Ekine Atorra Sagasti dago Donostiako zinemaldian, konta iguzu. Euskal Herria eta mundu zabala elkar batuko dituen alfombra gorri kuantikoa martxan da honezkero, zinema industriak askorako emango du baita aurtengoan ere 71. aldiz Donostia mundu zabalean hain ezagun egin duen nazioarteko zinema jaialdi honetan. 19 euskal filma arituko dira leian eta pantalla handian estreinuan, eta horrekin batera ezin ahaztu Isabel Herrera eta Jaione Kanborda euskal emakume zinemagileek urrezko maskorra eskuratzeko leia jokatuko dutela. Irizar sarietan izango ditugu besteak beste, baita Josu Martinez eta Fermin Muguruza ere, eta ez ditugu ahaztuko, Berta Gaztelumendi eta Rosa Zufia, hauek euskal emakume zinemagileen errelatoa baitakarte Arnasa betean dokumentalean. Eta guzti hau datozen egunotako alfombra gorriaren gainean, eta aurten, primizian, bazen garaia, euskaraz azpidatzita. Zer esan handia ematen dabilen dokumentalik ere bada zinemaldian, Ekine? Frankismoak ezarritako goitizena ez baliatzeko eskatuz, Josu Urrutikoetxea etako ordezkari izandakoak Jordi Ebole, ekoizle kataluniarari emandako erantzuna titulutzat dakarren dokumentalak zeresan handia eman du zinemaldiaren atarikoetan. Estreinuaren egunean bertan, Urrutikoetxearen hitzak ere jakin ahal izan ditugu, arrisku hartu zuela eta helburu bakarra zuela Euskal Herriko gatazkaren iturburu politikoa azaltzea Espainiako gizarteari. Edonola ere, kexu izan dira, hainbat elkarte eta ordezkari politiko, hedabideetan ere kritikak jaso ditu, Eboloren ekoizpenak ikusteke da zer nolako arrasto utziko duen, izan ere, izenburuak berak iradokitzen duenaren ondorioz, ez ote da izango, errelatoaren borroka garai hauetan, Espainiar eskuinaren eta erregimen zaharraren aldeko errelatoren lekuko.
Mila esker, Ekine eta asteburu honetan San Fermin txikit ospatuko da Iruñako Alde Zaharrean, nahiz eta txupinazoa gaur eguerdian botako den, atzo arratzaldean bertan kontzertuak izan ziren Hezkuntza plazan kokatu den festagunean. Arazoak ordean antolatuak egiteko hainbat kultur ekitaldirekin izan dituzte arazoak, izan ere udalak debekatu egin ditu eta bertan bera gelditu dira lokaletan eta egitekoak ziren ekitaldi ugari. Eta isunekin mehatxatu dituzte. Alde Zaharreko jai batzordeak salatu du egoera, debeku sorta festa artean dela eta biztailen gainean. Heldu da udazkena iragartzen duen festa Iruñara. Alde Zaharreko festa txikiak. Iraileko 3. asteburuan Aldapako San Ferminen festen txanda izaten delako. Batzutan bero eta bertze batzutan hotz handia egiten duena. Hotz edo bero, dudari gabe parte zaharreko karrikak biltzen dituen festa herrikoia da. Hortzegun arratsetik, kontzertuak badira ere, txupinazoa hortzira eguerdian izaten da. Hamaiketakoak, txistorradak, txokolatada, kaldiko edatea, bazkari herrikoiak, kaldereteak, zizkamizkak, aperitiboak, zintzur bustitze eta jatekoa ezker eskuin. Kilikiak eta erraldoiak ere karrika dantzan arituko dira Iruñean, eta Baigorriko ziganteen bisita izanen dugu. Zentzuzkoa, larrain dantza, bingoa, suin eta dantzaldia ere izanen dira. Duguna dantza taldekoen ezpata dantza ikusgarriak ere bilduko ditu Iruñako karrikak. Kirolak ere pisua izanen du. Gizaprobak, mainuetako frontoian baiko pelotarien partida arrakastatsuak ere. Arrakastatxua ere Gabi de la Mazaren labako karaokea. Irrintzi txapelketak. Eta noski, musikak ere bere tokia izanen du. Txarangak, Broken Brothers Brass Band, Alarma Morea, Luciano, Neskatasuna, Akabo, DJ Pezon, Detrikitiz, Tsunamien elutero eta abar luze bat. Agenda zabala dakar San Fermin txikitok iruindar eta bisitariendako. Ura bere bidean koralaren estreinaldia irailaren 23an izango da, Buesa Arenan Arabako abesbatzak osatzen dituzten 500 abeslarik eta 16 euskal kantatxo koral bertzio egingo dute. Aurretik Idoia Zurmendi, ETS, Maren eta Gatibu izango dira. Gasteizko lantaldea azken entzeguetan izan da eta erreportaje hau prestatu du. Ura bere bidean koralaren estreinaldia Gasteizen antolatu da. Ura bere bidean 22 abestien bertsio koralak estreinatuko dira lehen aldiz. Estreinaldia pop banda baten eta 500 ahots arabar ingururen eskutik egingo da. Arabako 19 abesbatzak eta 3 ikastetxek parte hartuko dute eta Bilboko abesbatzak gonbidatu gisa izango da. Soineko urdin batekin Ekitaldian publikoak parte hartuko du kantu guztiak kantutegin laguntzarekin abestuz. Zaila izan da, baina umentzako nik uste dut errezago izan dela. Ze naiz eta abestiak ez ezagutu, abestiak ezagutzea gaur egungokoak, eta baita ere orain dela urte batzuetan abesten ziren abesti batzuk eta ezagutzea, errastasunez egin dute. A ber, lan pila hori bai, baina errastasunez egin dute. Nagusiei, ez pixka zailago izan da, bai. Nik uste dut, ume guztientzako hau dela lehenengoldia onelako proiektu handi bat egiten dutela. Leku handi batena, horrenbeste jendearekin, eta batzu daude, baina, bueno, pozik. Pandemia ostean, baja pila bat egon ziren, gero ere kultura, badirudi, pandemiarekin kultura egin zuela pixka bat, baina berriro bueltatu gara, eta azkenean gure nahia da, adibidez gauza hauek egiteko ere, pixka bat umeak ikusteko. Nagusiak normalean motibatzen dira, eta horrenako gauzak egiteko, pixka bat tiratu egin behar da, baina etortzen dira. Baina txikientzako, karo da, pixka bat arraro. Eta nun, beraiek ikustea zer den guztion artean abestea, alboan norbait eukitzea, gauza berdina besten, edo beresten ahotsak entzuten, eta nik uste dut bereentzako dela, benetako aukera bat. Batez ere, abesbatzak bizko bat, berpizten diren, ikusten diren, ze asko ez dira ikusten. Espero dugu handia, gogorra,
badakigu bukatuko dugula guztiak nekatuta, baina bukatuko dugula ere ibirrifarrez, agian negarrez, hipermotibatuta, ze ja azkenengo saionan atera ginen nahiko pozik, umeak baita nekatuta oso, baina pozik, larumaterako izango daun, ala, ja ikasi duzu guztia, bota eta disfrutatu, gu eta publikoa, noski. Jaialdiaren aurretik ETS Idoia Zurmendi Gatibu eta Maren Oholtzara igoko dira. 20 minutuko kontzertu akustikoak eskainiko dituzte. Tafallako txalaparta editorialak 35 urte bete ditu eta egoitza berria estreinatu dute Iruñean. Liburu saltokia izateaz gain, liburuaren kate horretan lan egiten duten pertsona guztien topaleku izan nahi du. Iruñeko Aldezarreko karrika nagusian, Tafallako txalaparta editorialak txoko berria zabaldu du. 35 urte ez dira horren erraz betetzen, eta agian horregatik, urte hurrenarekin bat eginik, topaleku asmoa izan nahi duen esparru berria zabaldu du. Topalekua liburu saltokia izateaz gain, editore eta banatzaile, sortzaile, erosle, kulturgile, finean liburuaren kate horren eragile guztiak bilduko dituen txoko izateko asmoz jaio da. Asmoa da, espazioa badugunez ez egiteko ere enkontru toki bat, ez bakarrik liburuak aurkezteko, baizik eta hain zuzen igual debatea sortzeko eta gaur egun kezka diren gaiak edo pilpilean dauden gaiak hemen ere komunean jartzeko. Iruñeko txalaparta editorialaren leku berriak ez dio Tafallan duen biltegi handiari itzala egiteko asmoa. Erroak zidako sertzean daudelako, baina ziur proiektu berri honek kulturgintzari eta herriari are gehiago ekarriko diola. Inigo Urkullu kirurgian dagoen itxaron zerrenda arintzeko konpromiso hartu zuen joan den astean, ostegun honetan jakitera emanda bakuntzatako asko ospitale pribatuetara birbediratuko direla. Rebeka Ubera Bilduko legebiltzarkideak ohartarazi du, ez talki bat besterik ez dela hori. Elkarrekin Podemoseko parlamentari Jon Hernandezek esan du profesionalekin hitz egin behar dela auzia bideratzeko. Hortaz, Bilduk eta Elkarrekin Podemosek osasun profesionalaren gabeziari buruzko zuzenketa aurkeztu dute. Itxarote zerrenda, murrizteko zerrenda, privatizazioa izango da, pribatua indartzea izango da, eta osakidetza ahultzea izango da, eta hori ez da soluzioa, hori partxeo bada. Pribatura, deribazioak eta autokontzertazioa partxeoak dira, eta neurri estrukturalak ez badira hartzen, berdinan jarraituko dugu. Eta hemen balio duena da, konponbideak balio duena da, osasun sistema publikoa indartzea Bildutik eskatzen dugun bezala eta osakidetzako profesionalak eskatzen ari diren bezala. El problema es estructural, el problema viene desde hace mucho tiempo y el problema viene motivado por las políticas del gobierno vasco. Y nosotros lo que le pedimos al gobierno vasco es que rectifique esas políticas y sobre todo que se siente con las y los trabajadores de la sanidad pública preocupados no solo por su situación laboral, sino sobre todo por la situación de Osakidetza. Protestak izpide atzoko egunean erioaren irudia irudikatuz Iruñeko Baluarte plazan, Frontexen aurkako protesta izan zen atzo salatu dute, ebeko estatuek milaka eriotza eragin dituen migrazio politiken arduradunak direla eta Frontex beraien beso armatua dela.
Europak eta estatukideetako barne ministerioek milaka heriotza eragin dituen migrazio politika marrazten dute. Nork, nola eta non existitu daitekeen edo ez erabakiz. Frontex da esekutatzen duena, eta horretarako baditu bere eurosoldadoak eta milioi askoko aurrekontua. 100 milioi eurotik 855 milioi eurora pasa dena. Frontex Europaren beso armatua da. Milaka pertsona aldez aurretik hiltzearen ardura duena. Itsasoko hondoratze bakoitzaren atzean, ibai bat gurutzatzen itotako pertsona bakoitzaren atzean, errefuxiatu eremu baldintza miserableetan dagoen pertsona bakoitzaren atzean, Frontex da erantzulea. Frontex akatzea eskatzen dugu. Gaur egun eta beti jarraituko dugu sistema arrazista eta kolonial hau salatzen. Fiskaltzak frankismoko tortura ikertzea eskatu du lehen aldiz. Carles Vallejo sindikalistaren kasu ikertzearen alde azaldu da Ministerio Publikoa eta Memoria Demokratikoaren lege berria aplikatu da. Fiskaltzak gogorarazi duenez, lege berriak giza eskubideen urraketak ikertzeko betebeharra ezartzen dio estatuari, baita egia eta biktimaren erreparazioa bermatzea ere. EHNek ardien sektoreko esne enpresak saldatuko dituela iragarri du. Sindikatuaren arabera elikagaien katearen legea behin eta berriz urratzen dute enpresek ardi esnearen litroaren kosta prezioa baino 30 zentimo merkeago saltzen baitute esnea gutxienez. Ardi esnearen sektorean arrakala bat antzeman da. Elikagai katearen legeak ezartzen du sektoreko kontratuek produzio kostuak estali behar dituztela beti. Premisa hori gora behera EHN sindikatua jakindu kostuen azpitik ordaintzen dela egiaztatzen duten kontratuak badaudela eta beraz dagokion salaketa aurkeztuko duela elikagaien informazio eta kontrolerako agentzian. Biltzen den ardi esnea kostu prezioz goitik ordaindu behar dela gutxinez, minimoa bintzatoi beharko lukela, eta ez dela betetzen. Esnetarako ardien kanpaina azaroan hasiko da Gipuzkoan, eta gero Euskal Herrira zabalduko da. Hasiera batean 2 hilabete lehenago garai honetan hartzainek eskaintzak jasotzen eta kontratuak sinatzen hasi behar dute. Legeak ezartzen du 2 hilabete lehenago sinatu behar direla eta ekoizpen kostuak estali behar direla gutxienez. Hala ere, EHNek adierazi du hartzain batzuek kontratu idatzirik gabe saldu izan dutela eta enpresa gehienek ez dutela kostu prezio estaliko lukeen preziorik ordaintzen. Eusko Jaurlaritzaren behatoki plataformaren arabera ardi esnea ekoizteko kostua €63 da litroko eta ekoizlari ordaindu zaion prezioa berriz €20 zentimotik €30 zentimo bitartekoa izan da litroko. EHNek datuak biltzen jarraituko du bidegabekeriaren bat egonez gero salaketak egiteko. Izan ere Euskal Herrian sektoreko enpresa handiak prezioak adosten ari diren susmoa dute, batzuek ordaintzen dutena eta besteek ordaintzen dutenaren arteko aldeak txikiak baitira. Susmo handi dauzku, legez kontrako praktika batzuk ere hor ematen aidiela eta jarraituko deu maila hortan informazioa biltzen eta tokatzen dien urratsak ematen ez dalako posible gertatzen ari dana ardi esnen sektoreakin. EHN sindikatuak indarren dauden lege beteko direla bermatu behar duten erakundako hartarazi nahi ditu. Izan ere esnearen prezio horiekin eta ekoizpen kostuen igoerarekin jarraituz gero, sindikatuak nabarmendu du galtzeko zorian egon daiteken sektora bilaka daitekela hartzaintza.
Ostera beste gorabehera bat izaten ari da behi haziendaren sektorean, gaixotasun hemorrogiko epizotikoa edatzen ari da eta Gipuzkoan zenbatu dira lehen kasuak. Hildako animaliak ere badira dagoeneko, nahiz eta animaliak gehienak asintomatikoak diren. Gaian gehiago sakontzeko, Gaizka Nazabal, EHNeko Gipuzkoako presidentearekin izan gara ikusi jarraian. Azken aldian behien artean gaixotasun bat zabaldu da, gaixotasun hemorragiko epizootikoa duela hilabete batzuk Estatu Espainiarrean detektatu zen lehendabizikoz eta gaur egun Euskal Herrira heldu dela jakinda. Lehen kasuak atzeman dituzte Gipuzkoan eta honen inguruan gehiago sakontzeko Ene sindikatuko Gipuzkoako presidentearekin izan gara Garikoitz Nazabalekin. Gipuzkoan oso zabaldu daula, ene ustez baserritar guztik dakiula, instituzioke bai eta albaiteroke bai. Atzo zentzin, 60 baserritik goiti behintzat bai, zak dauzkanak. Animali pila baten artean bajak sortzen nahi den gaiz bat da dirudinez, eta espezien arabera eragin diferente dauzkena. Esaten du oreinai zerbidoi orokorren asko afektatzen diela, eta hor bakotok, basafauna, olako, arrazoi batzuk egigo lehon deizkela baita ere, horren beste zabaldu izateko, ez? Biriko da momentutik animalik antikorputze sortu behar ditu. Eta orduan gaitzen kontra zuzenen eragiteik ez dagozu nolaz eta bakunazio preventibok edo lako zerbait ez baldin badau. Oaindik gehienak apuntatzen du bakuna baten zaik ez dala egongo, farmazeutikan daldetik ez daula interes izugarrik edo behar bat. Datu ofizialak eta pixka diskurso ofizialak oinarri hartuta, esaten du animali asko asintomatikok diela, ez du esintomaik manifestatzen, eta gero batetik besteako kruzea ala eta guzti ziten du moskitok egiten du vektore lana. Orduan, ziztatzen du animali bat, alige moskito bat ez, mordo bat izango dira, beste animali batzuta juten diena eta kutsatze lana oik egiten du. Eta dirudinez, moskitok sartzen duen virus kantideen arabera, eragin gehiago edo gutxi eukideke animalitan. Normalen begion, helbik orokorren izaten do, ez konjuntibitis bat, baina bai hola neharra sortzen da begitan, hasten zaizkio suturmintzetan eta arrastoak ateatzen, eta muki holako solido xamar batzuk edo, oso lodi batzuk eta pixkanan juten zaio hau ere zehatzen, eridak iten edo jagatzen. Horrengo, animali asko zeiten dira, bai udeatei eta jatei uzten dira. Eta gero, deshidratazio fase batzutan sartu dizke eta horako gauzak. Orduan, ez da ematen dizu pixate eskuk lotutako sensazioa, ze daukezun aukera bakarra da. Neurri prebentioik hartu, asko vigilatu eta bakarren bat ikusten baldin bada, tratatu, albaiteroakin aldan batein, okerrea jun baino lehen. Zati, orduan eta lehen hau laguntzen zaion animaliri, erresago pasatuko da. Gaitz badan momentutik behintzat positiboa dauke, ez dauke lehenengo eraginik, ez animalik ekoizten duen eozin elikagaietan, animaliri behai afektatzen dio, batoi haua inguruko zaurioekin eta abar, baina behintzat ez esnetan ez aragitan inungo eraginik ez daukela. Orduan esatzen, gaitz erdi. Problema zer da? Aurtengo urten, hemen gaina berezik ere bai, ez? Humedadek eta olako gauzatan moskitontzako ez da bat ere, moskito ikeragarri launtzen dira, baina gaitzen mugatzeko ez. Haida, lehorteakin batea dana juntatzen, eta nik uste boixe dala txarrena ez. Baserritar askontza dela bat gehiago. Bajak die ikeragarri zorrotz zaindu beharra dauzkun zerbait, bestale hien bukaera ez galako baiatzen. Animali bat galtzeke galera hundia suposatzen da. Azteko ekonomikoa, eta gero hortik atzea da guztia ez. Honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak, hauek eta gehiago 11 punteu atarian, asteburuan pasa.